irudi honetatik. Beste honetara, ia 200 urteko aldea dago. Industria ikusteko bi modu ere nabaritzen dira. Berrikuntzaren, garapenaren eta aurrerapen teknologikoaren ondorioz, Industria 4.0 iraultzaren garaian gaude. Ekoizpen makinetan eta sistemetan adimena sartzeak eta balio erantzi handiagoko irtenbideetan material aurreratuak integratzeak mugarri berria ekarri dute industriaren sektorera. Fabrikazio aurreratua izenekoa sortuz. Fabrikazio aurreratuaren sektoreak suposatzen ditu milioika lantegi, milioika lanpostu eta milioika euro. Fabrikazio aurreratuak industria inguruneetan garatutako teknologien multzoa biltzen du, fabrikazioa arinago eta eraginkorrago egiteko. Euskal Autonomia Erkidegoan ere gorakada handia izan duen sektorea da. Hemen industria da gure barne produktu gordinaren 20%-a baino gehiago, eta orduan bueno, guretzako garrantzitsua da gure industriaren lehiakortasun hori mantentzea. Miguel Altuna zentroak beste lanbide heziketako ikastetxe batzuen antzera, industriaren aro berri honetako zentro eta profesionalak pedagogikoki eta industrialki garatzeko beharra ikusi du. Horretarako besteak beste, fabrikazio aurreratuko lantegi bat garatu du zentroan bertan. Gure inguruko enpresak integratzen nahi dian teknologiak eta aldaketak guk nahi baditzu gure ikasketa prozesuetan txertatu, derrigortuta gare gu ere gauza guzti horrek gure egunerokotasunean ipintzeko. Miguel Altunako tailerrean, zerbitzarietara doazen informatika sistemak eta datuak ikusteko teknologia jarri dute ingurune digitalizatu bat sortuz. Gero ikasleek eta irakasleek informazio hori ustiatu eta erabiltzeko. Azkenean eskola honetan sistema berri bat implementatu da eta honek ematen digun aukera ikaslei eta irakaslei da, ba, adibidez, planoak edo dokumentu desberdinak G-Cloud sistema batera iotzeko. Ondorioz, ba, hemen ikusi dezakegu adibidez plano bat eta gero sistemak emango liguken aukera, ez? Ba, bertara iotzeko aukera. Bertan G-Cloudera igo dugun dokumentua hemendikan sistema honekin irikitzeko aukera emango liguke. Eta bertan, dauzkeu dokumentu desberdinak igota, nun lehen ikusi duzuen dokumentua hemen azaldukoan. Horri pila batekin ibili beharrean hemen tailerretikan bueltaka, ba, bakoitzak bere erabiltzaile eta usuario edo pasahitz horrekin ematen digu aukera kontsultatzeko. Tailer adimendun honetan egindako lanarengatik, besteak beste, Miguel Altuna zentroa Exam 4.0 nazioarteko plataformako kide hautatu dute. Europa mailako plataforma honek prestakuntza zentroak, enpresak eta erakunde publikoak biltzen ditu eta fabrikazio aurreratuak etorkizunean izan behar dituen euskarriak zehaztu nahi ditu. Exam 4.0 da fabrikazio aurreratuko bikaintasun plataforma bat lanbide heziketan, eta da Europa mailan dagoen lanbide heziketako fabrikazio aurreratuko bikaintasun plataforma bakarra eta teknikak koordinatzen du. Teknika Euskadiko lanbide heziketako ikerketa aplikatuko zentroarentzat, fabrikazio aurreratua lehentasunezko sektorea da, baina erronka batzuei aurre egin behar die. Gero eta langile gehiago ari dira erretiratzen, eta horrek ekartzen du esperientzia hori galtzea, era berean beste langile asko zahartzen ari dira. Ez daukate erretiratzeko adina oraindik, baina bai dute beharrezkoa testu inguru eta batez ere teknologia eta lan egiteko modu berrietara egokitzea, eta hor formakuntza beharrak daude. Horrez gain beste zailtasun bat denok ikusten duguna, eta orain pandemia garaian are eta gehiago da digitalizazioa. Ikaslea behin tailerrera etorrita, lehengo ekintza izango zen makina reservatu, horretarako etorriko zen ona makinara edo tabletera, eta saio hasi, identifikatu, eta behin identifikatuta dagoela, lehengo pausua izango zen esatea segurtasun arauak betetzen dituzula. Beste batekin lan egiten duzun edo ez esan, kasu honetan ez, eta
orduan makina erreserbatu. Proiektuaren helburua, fabrikazio aurreratuaren sektoreak izango dituen etorkizuneko trebetasunak eta beharrak identifikatzea, definitzea eta sakontzea da. Horretarako, zentroak eta ikasleak gune digitalizatuetan ibiltzeko trebatu nahi ditu. Ikasleen egunerokotasunean txertatzea ingurun digital baten lanitzea zer suposatzen da ben. Prozesuan lortzen diren datuekin lanitzea zer suposatzen da ben. Gutxi gora bera, saiatzen replikatzen industrian eduaten edo garatzen nahi dan bidiak guk gurean inez. Kasu honetan erramienta guztiak kodifikatuta daude, bai erramientak eta bai makinak. Orduan momentu oro dakigu erramienta bakoitza noren eskutan dagoen, zenbat denbora dagoen eta zenbatetan erabiltzen duen. Eta irakasleak berak ere badaki zenbat hartu duen pieza bat egiten, zenbat ez, orduan pixkat autogestionatzeko eta asko eta balio dugu. Fabrikazio aurreratuan ezaugarri bada aprobetxatzen nahi diela prozesuan bertan sortzen dien informazio eta datuak, prozesu hortan bertan erabiltzeko eta erabaki desberdinak hartzeko. Exam 4.0-ren helburua fabrikazio aurreratuko eragile nagusiek elkarrekin lan egitea da. Ikerketa eragileek, hala nola unibertsitate edo lanbide heziketako zentroek eta baita enpresa munduko eragileek ere. Eta ideia da, denon artean kolaboratuz eta elkarrekin lan eginez, ba, gai izango garela enpresa horien formakuntza beharrak zeintzuk diren detektatu eta erantzuna emateko, baina baita ere berrikuntza proiektuak nun egin beharko genituzkeen hori detektatu eta aurrera eramateko. Bakoitza garatuko da bere lekuan gauzak, baina ikuspuntu zabal hau batekin eta beste batzun gandik ikasiz. Plataforma osatzen duten Euskal Bazkideak, Miguel Altuna Zentroa eta AFM Enpresen Elkartea dira, eta kolaboratzaile gisa daude Usurbil, IMH eta Bidasoa Zentroak. Nazioarte mailan berriz, besteak beste Alemaniako, Holandako eta Suediako bazkideak daude. Proiektuko kide bakoitzak bere lurraldean errotuta duen eskualde estrategia bat du, eta formaziotik haratago doazen zerbitzuak eskaintzeaz gain, elkarlana bultzatzen duten zentroak dira. Plataformaren helburua, elkarte horiek guztiak bateratzea da, testuinguru global batean, denen ezagutzak, aurrerapenak eta esperientziak parteka ditzaten. Esan moduko proiektu batek, azken finean ekartzen dabena da, beste batzukin lan egiteaz lortzen dugun ezagupen hori gurean txertatzea, edo guria hobetzeko erabiltzea, eta guria hobetziakin azken finean lortzen duguna da ikaslien gana heltzen da formazioa gehixea izatea. Exam 4.0 bi urteko proiektu gisa jaio da, baina arduradunek jarraitzeko asmoa dute. Bikaintasun zentro gehiago erakarriz eta dinamikoago bihurtuz. Beti ere filosofia bat buruan. Berrikuntza hitza baino askoz gehiago da. Gure enpresak eta gizarteak eskatzen daben ikasleen kompetentzietan hori emateko derrigortuta gare gu maila berdinean aurrera itxiko. Berrikuntza eta gauza berrixa sartzean derrigorrezko gauza bada. Aukerarik ez dago.